hementxe familian. Aurtengo, bueno, Miguel Aramburu elkarteak antolatzen duen hitzaldi sortaren bigarren emanaldia dugu hau. Gaur dugu gurekin Josu Ortu, Josu Etxezarraga Ortuondo, beti nahaztu iten naiz. Eta, bueno, bea historian lizentziatua da, Deustuko Unibertsitatetik, eta momentu honetan nahi da doktora dutza egiten, doktore gaia da, EHU-tik. Eta nahi da, bueno, ba, erdiaroan espezializatua, eta momentu honetan nahi da prestatzen bere tesi doktorala. Gutxi gora bera okarrez banago, ba, Gipuzkoako laiko eta bere erakundeak Gipuzkoako antolaketa erlijiosoan. Gutxi gora 1418, 1522 inguruan. Beare momentu honetan ari da arkeologia mailan industen, zehazten zerbitzu kultural enpresan, eta bueno, momentuan ari da industen Gipuzkoa mailan, beraz bere ezagupena ba aproposa da hortarako. Eta gaur ekarriko diguna da gehien bat ba arkeologiatik zein historia dokumentaletik sortutako informazioa. Pixka taldenduta bere tesitik, baina lotuta, gaur hitz egingo dugu Gipuzkoako populaketaren bilakaera parrokiasaren azterketaren argitan. 12. eta 16. mendeen bitartean. Beraz, zer gehiago esan gabe, ba, berari pasako diot hitza, eta bueno, aldez aurretik eskertu bere presentzia hemen eta gure gonbitea hartzeagatik. Eskerrik asko, Alvaro. Eskerrik asko etorri zaten gutxia, bai? Eta batzuk fanak ditut hemen, etxikoak, baina hori da. Ba, ja, bintzat erakusketa edo hitzaldia gustatzen zaizue. Bueno, hitzaldi hau gehiago da ikerketa prozesu baten azalpen bati buruz, ondorioak azaltzeko hitzaldi bat baino. Hau da, iraganeko paradigma historiografikoak edo historiaren diskurtsoa gainbera etorri denez, ba, utxune bat sortu da, eta hori betetzen saiatzeko, ba, ni egiten ari naizen ikerketa bati buruz itzingo dizuet. Gaia da populaketa. Populaketa da giza taldeek lurraldea okupatzeko duten modua. Eta bueno, parrokia alde batetik giza talde horiek dukaten eraikin bat da, tenplu bat, bestetik tenplu horrek duen eremu bat eta bestetik erakunde bat. Eta Gipuzkoa, bueno, badakigu zer dan, ikerketa honek hartzen duen garaian osatzen ari den lurralde bat da. Eta bueno, 12. mendean jarri nuen hasieran izenburu, baina ba 9. mende ingurutik ere ba pixka bat datu batzuk ere ba adierazuko ditut. Aurreko hamarkadetako ikuspegia batez ere dokumentu falta zela eta antropologia eta pixka bat dokumentu gutxi horiek azaltzen eraikidan diskurtso bat izan da, historiografia hori. 5. 6. mendean Erromatar Imperioaren gainberarekin kostaldea Gipuzkoarrek utzi egin zutela esan izan da, esaten du paradigma edo historiografia hildo horrek, Erromatar bizimoldeak utzi zituela eta abeltzantzaz bizi zen gizarte bat zela, bizi leku egonkorrik ez zuena eta batez ere mendialdean bizi zena. Mendialdean, baino urtaroen arabera, bere artaldeak zeintzeko beharragatik gora eta bera zebilaen gizatalde bat zena. Eta bestetik, airetasun erlazioetan oinarritutako gizarte bat zela. Klan estilora, pixka bat ulertzeko.
historiografia hildo honek dioenez, 11. mendetik aurrera aldaketak sortu ziren. Eta Ebro ibaiaren inguruko jaunek esan nahi dugu, bai monastegiak, bai jauntxoak eta erregeak, feudalismoa sartuko zuten Gipuzkoan hegoaldetik. Horretarako, egin zutena zen, elizak sortu, adibidez, aipatzen denetako bat da Donostiako Antiguoko auzokoa, eta horren bitartez lortuko zuten gizartea eraldatzea. Ba, alde batetik, bueno, akulturazio prozesu baten ondorioz, elkarteak eta aldatu, feudalismoaren eskeman barruan sartu, eta populatze eredu egonkorra bultzatu horrekin, nekazaritzaren sustapenarekin. Bestetik, esan izan da baita ere, Akitaniatik Gaskoiak lurraldearen ekialdera kolonizatu zuten momentuan, eraldaketak sortu zituztela, eta horren ondorio dela, Gipuzkoan sortu ziren lehen hiribilduak sortzea, Donostia eta Hondarribia. Eta, hala ere, 80. hamarkadan arkeologia historikoak, hau da, erromatar garaitik aurrerako garaiak aztertzen dituen arkeologiak garatzeak, ekarri diguna da, aurreko ikuspegi hori etzela horrela ikustea. Eta 80. hamarkada eta 2000. hamarkadan batez ere, datu berri mordoa lortu dugu, eta horrek argi utzi du, paradigma historiografiko horiek ez dutela balio. Diskurso hori ez dela benetako gertatu zen benetako prozesu bat, ezta? Orduan horrek eraman gaitu ikerlariak paradigma horiek baztertzera. Eta baina horren aurrean hipotesi berriak behar dira, diskurso berri bat osatzeko, ezta? Eta bueno, badazkagu agertu dira aintzinaro berantiarreko aztarnak Gipuzkoako kostaldean. Esaten zen, Gipuzkoako kostaldea ustu egintzela, barbaroen erasoak direla eta ondoren 8., 9. mendean bikingoen erasoak direla eta. Baina badakigu, azteko 6. mendean, Getariako askizu auzoan, bi hilobi agertu zirela 6. mendekoak. Eta badakigu Getarian, beste leku batzutan ere bai, adibidez, Goi Erdi Aroan zehar, bizileku batzuk, txabola batzuk zeudela, eta gaur arte mantendu den populak eta duela Getariak, ezta? Gainera, egin diren ikerketa berriek erakutsi dute kostaldean ere elizak zeudela. Eta eliza horien inguruan komunitateak ere bat zeudela, ezta? Giza elkarteak. Bestetik, hemen ezkerran dudan Albarok ikertu duen bezala, artaldeen transhumantzia 18. mendetik aurrera soilik zabaldu zen. Eta beraz, aurretik esaten zen bezala, abeltzantzan edo batez ere hartzantzan oinarritutako gizarte hori ezin zitzikela asistitu ondorioztatu daiteke. Hala ere, esan dudan bezala, hitzaldi honetan adierazteko dut, garai hori ikertzeko, nik topatu dudan metodoa edo ikerketa hildoa, ez da? Eta horregatik, saiatu nahi, nire ikerketaetan, batez ere Behe Erdiaroan zentratutakoak edo, izan dira, parrokiek ze aldaketa jasan zuten Behe Erdiaroan zehar dokumentuak eta begiratuz, ez da? Eta parroki, azkenean jakin eruna parrokizarea nola aldatu zen. Eta horrek ze nola erakutsi zezakeen populaketaren aldaketak baita ere bai. Hortaz ere, gero eta ugariago diren datu arkeologikoak ere erabili nituen. Eta azkenean paradigma horren erorketak behartu gaitu Goi Erdi Aroko dokumentu urri horiek beste begi batzuren bidez aztertzea, ez da? Beste enfoke bat ematea. Eta testu ingurua ere kontuan hartu behar da. Eta badakigu, Europa mendebaldean 8. mendetik aurrera parrokia eraikuntza edo eliza eraikuntza suspertu egiten dela eta eliza asko eraikitzen direla. Eta parrokia
parroki bezala geroago sortuko da, baina eliza horiek badakigu bait ere parrokiak izango dituzten funtzio, eskubide eta privilegio batzuk izango dituztela. Eta horien artean funtzio horietako bat da sakramentuak ematea eta sakramentuak bataiatzea adibidez, badakigu ba 9, 10, 11, 12 garren mende horietan adibidez apaizak bihurtzen hasten direla komunitate horretan pertsona garrantzitsuak eta adibidez bihurtzen direla ezkontzetako lekuko nagusienak. Eta eliza hauen funtzio nagusiena edo guri interesantza eguna gai honetarako da hilerri bilakatu zirela. Elizen inguruan hilerriak eraiki zirela eta hilerri horiek giza elkarteak, komunitateak erabiltzen dituela bere hildakoak hilobiratzeko. Eliza horiek eraiki zituzten bai komunitateek eta bai leinuek. Ezaguna da Berdi Aroan Gipuzkoan leinu askok izan zutela edo linaje askok izan zutela eliza baten patronatua egiten zaiona. Ba, eskubideak errenta jasotzeko eta bar. Baina bereik esaten dute bereik izan zirela eliza horiek sortu zituztenak. Eta komunitateak, elkarte batzuk ere, herriak eta txikiak asko, mantendu zuten baita ere patronatu hori eta apaiza aukeratzeko eskubidea eta bar. Orduan, badakigu sortu zirenetik Berdi Arora iritsi ziren arte, tenplu horiek eta eliza horiek bihurtu zirela komunitatearen ardatza, eguneroko bizitzaren ardatza. Eta iritsi ziren beren buruak definitzeko izen izatera. Bere izanaren izena bere parrokia zen. Orduan, dokumentu askotan topatzen dugu, ba, parrokianos de la colación de Santa María de Zumárraga, adibidez. Edo parrokianos de San Martín de Amasa, adibidez. Eta ez bakarrik giza ebanako bezala aritzen direnean dokumentuetan, baizik eta talde bezala, herriak berak hiribildu batekin itun bat egin behar duen momentuan, beraiek, beraien izaera politikoa parrokiarekin identifikatzen dute. Orduan, datu hauekin guztiekin ondorio estatu daiteke ba, parrokiaren eta elkartearen arteko harremana oso estua dela. Eta horregatik, uste dut eta konturatu naiz, bueno, era ona dela parrokiaren aldaketak eta parrokiasariaren aldaketak aztertzea populaketaren aldaketak aztertzeko. Zer askotan ikusi dut Berdi Aroan batez ere ba, erlazio dutela eta elkarrekin lotuta datuzela. Baina, bueno, azkenean, zer da parrokia bat, ez? Zertaz ari gara ezketan. Jatorria, hitzaren jatorria grekerati dator, eta esan edu auzoa edo, bueno, inguruan dauden etxeen ba, taldea edo. Baina, bueno, guk ere gure artean esan nahi diferenteak erabiltzen ditugu, edo esan nahi ezberdinak adierazin ditugu hitzorrekin. Ba, alde batetik, ba, eliza batek duen eskumen eremua edo barrutia. Ezta? Parrokia gainera hitz hori hasiera batean Goierdi Aroan 9-10 mendeetan agertzen da elizbarrutiaren sinonimo bezala. Elizbarrutia gotzaiaren barrutia parrokia izen hartzen du. Eta gero, ba gotzaiaren lekukoak direnez apaizak eta parrokia azkenez denez hemen jartzen duen bezala eliza katolikoaren erakundeetako oinarrizkoena eta esan dezagun gotzaiaren sukursal bat, ba, ere, barruti horren izena, parrokiarena ere azkenean jaso zuen, barrutiarena jaso zuen baita ere parrokiak. Eta azkenik beste esan nahi bat da tenpluarena. Ba, eraikina bera, ba, parrokia ere ditzen zaio, deitzen da. Esaten dudan bezala, parrokiak, sortu ziren elizak ez ziren gaur egun parrokia ezagutzen ditugun bezalakoak. Ez zeuden oraindik osatuta berien funtzio eta eskubideekin. Hori gertatuko da, ba, 10, 11, 12 eta 13 mendean. 13 menderako ba, lege kanonikoek ja zehazten dute zer dan parrokia bat, ze funtzio ditun, eta nola, adibidez, nola, ze diru iturri izan behar ditun, eta nola erregulatzen diren diru iturri horiek. Bueno, gai, gure gaierako ze berezintasun dauzka parrokiak. Bueno, ba, azkenean, parrokiaren helburua elizaren ikuspegitik kristau elkarteari zerbitzu bat ematea da.
eta bere behar religiosoak betetzeko, ezta? Horrek esan nahi du parrokiaren eta elkartearen arteko harremana estua izan behar dela. Teoria mintzat, eta horrela da partikan. Esan dugun bezala, gizartearen erreferente bada, bere norbere parrokia. Eta azkenean, hori, fiskalitate horrek, errenta jasotzeko edo baliabidea jasotzeko bideoiek, fiskalitate hori da, ba, danen artean sostengatu, komunitate guztian artean sostengatu behar den zehozer. Gainera, ikusten da, beharriaroko dokumentazioan, adibidez, patronatua duena leinu bat baldin bada, bueno, ba, diruaren parte bat bera jasotzen duenez, ba, herritarrak ez daudela, ez dutela ingustora ematen dirua. Exigentzia gehiago dauzkatela, besteak patronatua duenak kumplitzen ez duenean. Baina, komunitatearen atean parrokietan, ba, benetako interesa dago, bereik ematen duten diru hori egoki aplikatzeko eta interesa dute bereien eliza sendotzeko edo bueno, mantentzeko, apaintzeko eta bar. Bueno, erdiaroan sortu ziren badakigu, gehienak ez dakigu noiz, baina batzuk parroke izateari utzi zioten. Hori ere agerikoa da, dokumentutan dagoelako. Baina beste kasu batzuetan parrokia batzuk beste parroki batzuei lotu egin zitzaien. Parroki bat normalean bat gelditzen zen nagusi bezala eta besteak gelditzen ziren lotuta, ba errentak parroki nagusaren zatitzatzen ziren eta zerbitzua parroki nagusiko apaizek eman behar izaten zuten. Eta azkenik, ba, erdiaroan zehar ere, beste parroki batzuk sortu ziren, berdiaroan zehar. Altzako eliza adibidez, 1380-an sortu zen, ba, bertako biztanlegoa sendotu eta finkatu zenean, ba, behar hori sentitzen zutelako. Eta horregatik da azkenean interesgarria parrokia bat populaketa sistema hori asaltzeko. Bueno, parrokiaren sarearen aldaketa faktore asko, bueno, badaude faktore batzuk eragin dezaketena parroki sarearen aldaketa, baina garrantzizkoena eta dokumentuetan gehien agertzen dena baliabide ekonomikoen aldaketa da. Eta baliabide ekonomikoen aldaketa ordaintzen dutenen arabera dago. Beraz, komunitatea zenbat eta handiagoa izan, orduan eta errenta gehiago jasoko du elizak, eta normalean eliza apainagoa izango dute, apaiz gehiago izango du eliza horren zerbitzuak, eta bar. Berakadak, jendea gutxiago egotea eta baliabide gutxiago egoteak, duen ondorioa da, eliza hori, ba, ezin mantendu izana, zerbitzurik ez izatea, apaizek ez dute izan nahiko eliza pobre hortako apaiz, eta bar. Eta gorakadek bestalde egiten dutena da, ba, zerbitzua sendotzea, apaizak ugaritzea, eta tenplua mantendu eta handitzea. Bueno, ba, parrokisariaren aldaketeten hildoan edo, adibide bi azalduko ditut, esanguratsuak direla iruditzen zaidalako. Lehenengoa gehiago dago dokumentuetan oinarrituta eta horregatik da interesgarria. Bueno, 1256an Tolosako hiribildua sortu zen, edo foru gutuna lortu zuten Tolosarrek eta ikusiko dugu urrengo hamalugarren mendean hiribildutik gertuen dauden errisketako parrokiak desagertzen joango direla Tolosako Andre Mariaren elizaren favoretan. Orduan, Iurreko kasua 1323an oso argia da. Biztanleek, bertako elizarrek ezin dute mantendu parrokia eta ez daukate zerbitzu pastoralik edo liturgikorik eta egiten dute kontratu bat edo itun bat egiten dute Tolosako Andre Mariako apaizekin, bereiek emateko hango mezak eta bar, hango zerbitzua, eta ordez gelditzen diren amarrenak eta asikinak, errenta horiek, bat Tolosako elizari ordentzeko. Horrek arazo asko ekarriko ditu, zeurrengo mendeetan Tolosako apaizek ez dute kumplitzen ditu horretan esaten zena. Baina, bueno, ikusten dugu Iurre, 1323 baino lehenago, parrokia bat zela, eta ondoren, parrokia eskumen horiek galdu egiten dituela. 1425an
Izaskun ermitan, garai hartan parrokia zena, berdina gertatu zen, parrokia erdi erorita zegoen eta ezin zan nan mezarik eman, baino Ibarrako Etxezarreta jaunak bertako amarrenak eta ba hartu nahi zituen, eta bertako biztanleak hori ikusita nahiago izan zuten Tolosako parrokiarekin bat egin eta bintzat mantendu beraien estatusa kanpoko jaun bat herrian sartu ordez. Gero baita ere ikusten dugu 14. mendea hasieran San Esteban Laskoaingoa eta Zamako Santa Lucia ermitak, bueno, parrokia zirela, zerranda batean agertzen dira parroki bezala, baino ondorengo mendeetan nahiz eta ez jakin noiz zehazki ba ermita bezala bukatzen dutela. Eta esan ditudan lau ermita hauek Tolosako erdigunetik oso gertu daude. Bestetik, egia da Tolosako hiribilduari 14. eta 15. mendean zehar inguruko herri asko batu zitzaizkiola. Hau da, adibidez, Anoetako edo Zizurkilgo herriak erabakitzen du Tolosako hiribilduko onurak jasotzeko ba Tolosari batzea, ezta? Alkate eta jurisdikzio berdinaren pean egotearen truke. Herri horiek egia esan lortu dute gaur arte beraien parrokia mantentzea. Eta 17. mendetik gerora herri independente, udalerri izatera iritsi ziren. Ze diferentzia dago batzuen eta besteen artean? Jurreko kasuan esaten da biztanlerik gabe gelditzen ari dela herria, herriska hori, eta horregatik dela parrokia ezin dela mantendu. Beraz, kasu honetan argi dago parrokiak bere izaera galtze hori populaketaren aldaketekin lotuta dagoela. Beste adibidea, Azpeitia Azkoitia ingurukoa Iraurki bailara. 14. mendea hasieran hiru parrokia ezagutzen ditugu. 1324an Iraurriko San Martingo Elizarrek eskatu duten foru gutuna ematea. Baina 1321an eskatzen dute beraien hiribildu hori Baldako Andre Mariaren ingurura jistea. Ba, irutiko zitaien kokatuta zegoen toki hori etzela egokia, ba beraien beharretarako edo. Hortik aurrera, San Martin Eliza parrokia hori urrengo mendeetan ermita bezala agertuko zaigu. Eta arkeologiak frogatu du San Martin Eliza hortan hilobiak zeudela koi erdiarokoak, 14. mende hasiera arte edo. Ikusten dugu justu hilbildu hau sortzen den unera arte. Azpeitiako kasua ere esanguratsua da, ze 1311an sortu zen eta 1350ean bertako elizarrek esaten dute Azpeitiako herria edo bai, Azpeitiako herria sortu zela San Martin, San Sebastian elizaren barrutiaren barruan. Hau da, udalerria eta San Sebastian elizaren barrutia berbera zela. Hala ere, dokumentuak ikusita, 15. mende bukaeran eta 16. mende hasieran Azkoitia eta Azpeitian ermita ugari daude. Eta beraz, Tolosan ikusi ditugun eraldaketa hori Azpeitian ere gertatu bazen, ez daukagu froga dokumentalik, baina kasu honetan hiribilduak sortu baino lehenago gertatu zen prozesu bat izan zen. Ermita horiek beraien izaera galdu zuten Azpeitia izan baino lehenago, esan dezagun. Eta horrek horregatik esan dut bi adibide hauek esanguratsuak zirela, Tolosako adibidea eta Azpeitikoak oso diferente direlako. Tolosan gertatu zena zen sortu eta 50 urtera hasten direla edo, bueno, 70 urtera hasten direla lehen aldaketak ematen, populaketari dagokienez edo behintzat parrokiaren aldaketari dagokienez, baina Iraurri bailaran Azpeitiaren kasuan adibidez, ba hoiek lehenago gertatutako aldaketa dira. Eta bueno, froga dokumentalik ez izan ez arren, badakigu Azpeitiako Oinazko San Juan ermitan 9. mendeko hilobi badagola. Froga arkeologikoak intzeskio eta 9. mendekoa dela ikusi dugu. Beraz, bueno, ba gure hipotesia zentzuzkoa dela iristen diogu eta benetan beste
bueno, aurreko markadetan egin diran induzketak eta ikusita, ba uste dugu dela hipotesi ba sendoa edo zentzuzkoa, ezta? Ze ermita askotan, adibidez, Zarauzko Elkano ermitan, topatu dira hilobiak baita ere, 12. mende aurrekoak, 13. mende aurrekoak izan daitezkenak. Eta eliza hori dakigunez ez da sekula parrokia bat izan. Beraz, honekin ondorioztatu daitekena da parroki sarearen aldaketa leku edo bai, toki diferentetan ez dela aldi berekoa izan. Ze Tolosaldean ikusten dugu 14. mendean gertatzen ari den zeo zer dela eta Azpeitian 13. menderako gertatu da dagoen prozesua dela. Badakigu baita ere ez dela bapatekoa. Tolosaldean adibidez hiribildua sortu eta lurrengo urteetan etzen gertatu populaketaren aldaketa hori. Ematen du ba, zenbait hamarkadatan gertatu den eraldaketa bat izan dela. Eta azken finean, baita ere ikusi dugu, ba, eraldaketa prozesu horren ondorioak ez direla berdinak izan, kasu batean da bestean. Tolosaldean, inguruan zituen ermita horiek, edo parroki horiek bihurtu zirela ermita, eta galdu zutela berien populaketa edo biztanleria, eta bestetik, Azpeitiako kasuan, eremu zabalago batean gertatu zela prozesu hori eta hori, ba, lehenago, ezta? Bueno, nik uste dut hipotesi honek niri burura ekartzen dian ondorio nagusiena ikusita ermita ugari daukagula gure lurraldean da nahiz eta ermita kopuru horren zati txiki batean bakarrik egia izan, hau horrela izan balitz, ermita horietako asko lehen parrokia izan balira, ba, 13. 14. mende aurretik, populaketa herri txiki eta ugari osatuta ongo litzaken lurraldea izango litzakela. Hau da, lurraldea ongo litzakela osatuta hori da, komunitate txiki eta ugariz. Bata bestearen gandik gertu bizi diren komunitateen eta oinarrituta. Eta horiek hiribilduak sortzen diren unean orain arte esan izan da hiribildu horiek sortzen diren unean gertatu izan direla aldaketa horiek populaketan, ezta? Hiribilduak suposatzen duelako ba lurraldearen antolaketa modu berri bat. Baina ikusi duguna adibidez Azpeitiaren kasuan da aldaketa horiek eman direla hiribildua sortu baino lehenago. Eta horrek sortarazten duen ideia edo, da, ez ote ideia izango hiribilduak populaketaren aldaketaren ondorio, batzuk behintzat. Ezta? Eta, bueno, baliteke hiribildu batzuk izatea aldaketa horien sorrera, beste batzuk ondorio, eta ziurazki, kasu guztietan, hiribilduaren sorrerak eragin zuen ezan, prozesu hori azkartzea eta ba, handitzea. Hemen jarri dut mapa bat ikusteko, hau dira erdiarokoa parroki eta ermitak. Eta ermitak, bueno, ba, zenbait irizpideen barruan, ba, parrokia izan litekenak. Adibidez, bat izan liteke advokazioa, edo ze santu duten beregin izen bezala. Gipuzkoan, parrokietan, Andre Mariaren advokazioa da gehiena, San Juan ere bai, San Pedro, eta San Bartolomea adibidez. Bueno, ba, irizpide hori hartuta eta Elizaren kronologia pixka bat ermita noiz agertzen den dokumentuetan eta ikusita mapa hau egin dut. Hipotetikoa da. Ez dakigu hemen dauden puntu guztiak parrokiak izan ziren edo ez. Baina oso ikusgarria da hemen Tolosaldeko inguru hontan, lehen azaldu duen kasu hontan, hemen dauden ermita hauek Santa Mariari batu zitzaizkiola. Ezta? Eta Tolosaldea osatu zuten, edo Tolosaren jurisdikzioan edo barrutiaren barruan zeuden herriak inguruko hauek guztiak ziren. Eta hauek denak mantendu zuten beren eliza edo parrokia eta bar. Baina ikusten badugu Iraurri Baiaran, Azpeitia eta Azkoitiaren kasuan, hauek dira ermitak eta parrokiak, San Sebastian eta Baldako elizak, parrokiak eta ermitak ingurukoak, ikusi ze udal barruti duten bi herri hauek, eta konparatu Tolosaldekoarekin. Bueno,
ikertu gabe daude oraindik, baina Oñatiko kasua, Oñatin San Miguel parrokia bakarri dago. Eta ikusi zenbat zenbat ermita duen bere udalbarrutian. Arrasate, Aretxabala eta Eskoriatzan antzera eta Bergaran zer esanik ez. Bueno, horrek mapa honetan ikusten duguna bueno, horrek ikerketa aurrera doan enean sortzen dizkigu bueno, ba, galdera batzuk eta ba, lanari heltzeko ba, metodo bat edo, ez? Azkenean, nola jakin dezakegu ermita bat parroki izan dan eta komunitate baten gune izan dan edo ez? Ba, jakin behar duguna da, ea funtzio, parroki baten funtzioak bete ote zituen edo ez? Eta horietan ikusten errezena, lehen esan dugun bezala, ba, hilobiak eukitzea da. Azkenean, hilerri bat inguruan eukitzea da, ba, esto, adibide nagusia edo. Hala ere, lehen planoan ikusi dugun bezala, ikertzeko dauden elizak ba, ehundaka dira. Eta lan hori ba, lan handia izango da, eta gainera, bueno, ba, guk hasi gara lan hori egiten, Azpeitialdean hasi ginen, eta bueno, ba, konturatu gara, ba, ermita horiek beraien devozioa izaten jarritu zutela 16. mendetik aurrera. Eta ba, inguruko liztarrek ba, nahi zutela ba, ermita hori mantendu eta apaindu eta handitu eta obra horiek azkenean ba, sustatu arkeologikoa edo bueno, ba, guk aztertzen dugun lur hori ba, kaltetu zutela, ezta? Gainera asko zabaldu egin zituzten eta kontutan hartzen badugu parrokia hauek komunitate txikien erdigune izan zirela eta gainera hilerriak denbora gutxian erabili zituztela, gutxian komilean kakotxe artean, hiru mendetan edo bi mendetan edo ba hilerriak ere oso txikiak izango zirela espero daiteke. Adibidez, Tolosako Andre Mariaren inguruan dagoen hilerria, Goi Erdi Arokoa, oso handia da. Eta plazan bertan ere topatu ditu dira hilobiak. Donostian ere Santa Mariaren inguruan ere hilobiak topatu dituzte, ba hormetatik nahiko urrun eta horma hoiek 18. mendeko eliza batena dira. Beraz, komunitateen arabera ere eliza halakoa izaten da eta hilerria ere halakoa izaten da. Eta horregatik espero daiteke 16. mendeko ermita hoien edo bueno, aurreko ermita hoiek zabaltze horrek ba hilobiak barruan mantentzea esan lezakela, ezta? Lehen elizaren inguruan jartzen dituzten hilobiak eta eliza hasi den momentuan orain barrukaldean daude. Eta noski, ba, kultuan dagoen eliza baten barruan induzketa egitea ba ez da erresa, ezta? Horretarako bueno, ba, gure buruari eman diogu eta lortu dugu bueno, ba, agian komenigarria dela hainbeste ez izan arren, ba guztiz desagertu diren elizetan induzketak egitea. Gaur egun ezer ez dagoen elizetan. Eta horretarako bueno, ba, ikerketan gaude eta orain dela bi urte topatu genuen adibidez Bidegoianeko San Pedro burumuinoan dago Elola auzoan dago Bizamatik Bidaniara bidea. Ba, han topatu dugu Iromendiko San Pedro ermitaren aztarnak. Baina aztarna horien barruan, kanpoko eremuaren barruan topatu dugu hildako bat. Ume baten arlauza zegineko hilobi bat. Eta hilobiaren mendebaldera eliza zarraren horma bat. Oraindik gutxi dakigu eliza horren inguruan eta bueno, ikertzen jarraituko dugu, baina bueno, gure intentzioa da ikerketa horretan segitzea edo holako eliza berriak ikertzeko eta jakiteko ba publoketa hori nolakoa zen gune bakoitzean. Zer, ikusi dugu herri bakoitzean edo lurraldearen parte bakoitzean ez zela berdina. Ezta? Eta bueno, ba lantalde gainera ez gera hortan lanean ari den lantalde bakarra. Lantalde asko dago arkeologia munduan elizak ikertzen. Baina bueno, nik nire ikuspuntutik egiten dut lan, nik azaldu dizuedan marko teorikoaren edo ikuspegi teorikoaren barruan eta bueno, ba oraindik ba lan asko dago egiteko eta horren urtetan ni emaitza gehiago ematen lortzen dugu. Eta listo. Eskerrik asko. Bueno, nahi badez dute guain irikiko dugu galdera galdera egiteko denbora, eta
Ez dakite mikrofonoa edo jetxi berdiguten, bueno, bestela gutxi geanez, ba, hau batez zingo dugu. Nik aldera badakat, aipatu duzu populaketaren aldaketa, ze zentzutan ez duzu gehiagi zehaztu, nola aldatzen da? Konzentrazio bat ematen da, zergatik zeintzuk dira horren arrazoiak? Konzentrazioa ematen da, erriska batzuk galdu egiten direlako. Eta hoien onuradunak hiribilduak dira. Beraz, guk parrokia aztertzen dugunean eta parrokia galdu dela ikusten dugunean, ondoren ikusi dugu auzoa ere galdu egin dela askotan. Eta kasu batzutan, nahiz eta auzoa mantendu, ikusi dena da, saiatu direla beti mantentzen ermitarekin, ba, parrokia, bueno, ba, pontea edo bataio pontea edo elementuren bat parrokiarekin zer ikusia duena. Baino argi dago adibidez Tolosaldeko kasuan bere inguruko herriska horiek desagertzera jo zutela. Eta Elolako auzoan adibidez Bidegoian egin dugun induzketa hortan muino bat da eta 500 metrora ez dago baserri bat, osea 500 metroren barruan perimetroan ez dago baserri bakar bat ere. Horrek esan nahi du, lehen ba, inguruan bizi zen jende hori, ba, nola bait, ba, nur, ba, bidaniara edo dena den ba, bestileku batera mugitu zela. Eta horrek esan nahi du, bueno, azkenean Nafarroa aldean eta Iberiar Penintsulan asko aztertu da despoblatuen fenomenoa, edo populaketa galdu den tokien azterketa. Eta bueno, hemen ez da egin, baina ikusten ari gara ba, gertatu dela. Baliteke gero, ba, baserri bat geditu bazen ere, ba, baserri horiek ere ba, inguruan zituzten baserriak ere ugaltzea. Hau da, populaketa galtzea momentu baten, eta gero berriz ba, desarroiatzea edo garatzea. Adibidea bezala, nik ez dakit oraindik induzketak egin beharko lirateke, baina Azpeitian badago gune bat, Urrestilla auzoan, San Martin izena duen baserri bat dago, eta han badago ermita baten aztarnak. Ezin izan duguan lanik egin, baina ermita hori lehen arago parrokia izan bazen, ikusten dena da, parrokia izera galdut zuela, bere populaketa galera bategatik, biztanleria galera bategatik, eta 16. mendean ordea, Urrestillako bizilagunak, parrokia bat sortzearen alde borrokatzen ari direla eta lortzen dute. Gaur egun Urrestillan parrokia badago, baina ez dago ermita zegoen tokiaren ondoan. Beraz, batzutan populaketa aldatu da eta berriz aurreko egoerara bultzatzen ensaiatu dira biztanleak, ezta? Osea, ustu da herria eta ondoren ba, berriz bete delako, ba. Bai, berriz edakuntza hori da. Eman dituzun datangatik ez dakit zer ikusia baduen adibidez beste lurraldetako nahiko egiaztatuta dagoen hotzaldi txiki hori edo. Ze eman duzu 14., 15. mendea ez dakit. Ba, egia esan ez dakit hori errez, bai. Nik, kau, parrokisariaren azterketarekin lortzen duguna da identifikatzea populaketa aldaketa. Ez dakiguna da, aldaketa horiek zer sortzen. Eta hori ikertu beharko dugu, beste gai batzuk ikertzen ditugu neinean, baita ere. Eta azkenean, ekonomi baliabideak zeintzuk ziren jakiten dugunean, orduan jakingo dugu, ekonomiak nola eragiten zuen populaketan. Orain ari gara, zehaztenekoak ari gara, burdinolen aurreko burdinolak lantzen. Hau da, urarekin zebiltzen burdinolak, oferariak, sortu aurretik zeuden haizeolak ikertzen. Eta badakigu goi erdiaroan, Gipuzkoan, ehundaka zeudela. Beraz, bueno, badakigu lehen ez genekin gauza bat, faktore bat. Burdinaren eraldaketa ekonomiaren parte garrantzitsua zela. Eta horrek eman dezake pista adibidez, zergatik herri batzuk hasten diran da beste batzuk ez. Ba, zergatik batzuk agian ustiapen hori erabiltzen dutelako, bueno, aberastasuna lortzen dutelako eta aurrera egiten dutelako eta garatzen direlako eta beste batzuk ez ordea. Edo beste batzuk ikusten dute beraien bizirauteko aukera beste leku batean dagoela. Eta, baina hori da beste pauso bat emorko litzake. Eta
herrimortuak edo bilakatu diran herriska horiek edo garai batin populatuak zeudenak horiek kokatu dituzute geografikoki altura note dauden. Oraindik ez ditugu. Claro, hori izango da herriska horiek topatzen ditugun momentuan egin beharreko lana. Baina zuk esan dezuna, San Pedro buruko hori, Hiriomendiko San Pedroren kasua, ba ez dakit 700 metrora ingurura ez dagoen. Eta horrek zer ikusi izango luke benetan otzaldiarekin. Otzaldi bai. Txiki bat edo. Bai, ba lurrak ez dira emankorrak eta gero aipatu duzu ere bai, hori, birrantolak eta bat ematen dela, ez? Parrokia izandako baselizan artean eta parroki berrien artean hierarkizazio bat edo ematen dela. Hori ze zentzutan o nola zer irizpideak hartzen dira edo bueno, irizpideak aurrera zeudia parrokiak hiribilduak sortu direnak edo bilakatu direnak ez, edo ez parrokiak lurraldean sakabanatuta daude. Ez dira hiribilduetan bakarrik gelditzen. Hori horregatik esan dut lehen, Tolosari atxikitu zitzaizkion herriska horiek lortu zutela parrokia mantentzea eta ondoren beren komunitatea oraindik sendoa zenez lortu zuten herria udalerri bihurtzea. Eta horiek belauntza edo beraztegi edo Tolosatik gertu daude, baina ez dira hiribilduak, esan dut. Eskoriatza inguruan, Mazmela eta baude elizateak, Bizkaian ere oso ugaria dian elizateak, auzoak dira, parrokia dute beraien erdigune eta elizate deitzen dira, azkenean beraien esan nahia ere esanguratsua da, eta mantendu dute parrokia hori. Horregatik, sarearen aldaketa nagusian ikusten dut da, komunitate txiki ugari izatetik, simplifikazio batera jodela. Baina simplifikazio hori ez da urbanoa. Agian, adibidez, Donostialdeko kasua nahiko kuriosoa da. Donostialdean ermita falta handia dago. Adibidez, San Sebastian Martiriaren parrokia dago, Altzako parrokia, badakigu ja berri arokoa dela, baina inguruan beste lurraldearen beste puntu batzutan ikusten den antolaketa hori edo parrokiak eta inguruen ermitak eta bar, ez da ematen Donostian eta hor ez dakigu zindan zer erratu zen ez dago dokumenturik eta ez dakigu gainera non bilatu ermitak. Oindela urte batzuk egin genituen induzketa, bueno, kata batzuk edo induzketa arkeologiko txiki batzuk ibaetan gainean dagoen aingeru guardakoan ermitan eta ez genuen esartu batu. Eta hori da ermita bakarrenetako bat. Orduan, esan dudan bezala, azkenean lurraldearen eskualdeka ezberdintasuna daude. Eta kontuan izan behar dugu ezberdintasun horiek egongo direla eta kontuan hartu behar direla. Eta ezin duguna da Gipuzkoan populaketaren aldaketan hau gertatu zen. Ez dakigu. Ze ikusten da, dakigun gutxi hortan, badakigu leku garai diferentetan eta leku diferentetan aldaketa diferenteak esatu zirela. Anistasuna hori. Bai. Ez dakik galderen bat edo akazaten. Ez, indiren ikerketek, bueno, lehen esan dudanak etariako askizuko kasu hortan ez dakigu zehazki. Hordo de hilobi batzuk oso zarrak, zeigarren mendekoak, eta baliteke templu bat eukitzea elazinatuta. Baina, ondoren ikertu diren kasuan, hilobiak templuaren inguruan antolatuta daude. Orduan, hilobia daude templua dagoelako. Horregatik dakigu tenplu horrek funtzio bat zuela. Funtzio bat zuela elkartearen zako. Eta kontua da, erlazio hori galtzen dela.
parrokia izateari edo parrokia funtzioak izateari uzten dion momentuan, eta ermita bukatzen, bilakatzen den momentuan, hilobiak utzi egiten direla. Bereik, bueno, hilobiratu nahi dutelako bereien parrokian. Eta hori ama lugar mendetik aurrera oso derki ikusten da, etxe bakoitzak hilobi bat izaten hasten denean, parroki bakoitzan hilobi bat etxe bakoitzarena da, eta artxiboak beteta daude pleitoz, batik besteari hilobiak kendu diolako, edo batek esan duelako beste hilobi hori nerea dela, edo zanalakoak. Orduan, garrantzi hori ikusita, erlazio hori parroki funtzioen eta hilobiak izateren arteko erlazio hori oso argia da. Eta esan dudan bezala, Iraurgiko San Martin baselizaren kasuan adibidez, hori oso argi gertatu gelditu da. Egin diren datazioak radioikorionikoak edo, ikerketak esan duduna da, hilobiak amaru garmende hasieran edo amaitu zirela. Eta justu gara jortan badakigu, Iraurgiko San Martin baseliz, parrokia horrek komunitatearen erdigune izate hori galdu zuela, baldaren favoretan, eta hortik aurrera ez dugu hilobirik. Orduan, erlazio hori nahiko argi ikusten da. Ez dakit erantzun dut. Ongen buratu zaiz beste gauza bat. Aipatu dituzun hoien artean zeintzuk dira patronazkoak, laikokoak edo kontzejilekoak edo badago loturarik edo ez da loturarik ikusten. Bueno, hori beste gai guztia da. Kasu batzuen ez dakigu. Eta adibidez, Azkoitiko kasuan. San Martin komunitatearen zen. Baina Balda ez. Baldako jaunaren zen. Beraz, aldaketa leku aldatze hori zer da bakarrik. Beraien beraiei hobeto zetorkielako Baldaren inguruan jartzea edo itun bat dago Baldako jaunaren eta komunitatearen artean bertara bizitzera etortzeko. Ezakigu. Baliteke, susmoa hori da, baina ezakigu, zehazki. Dakiguna da orokorrean komunitateak eta leinuak denak eta hiribildutako kontzejuak edo saiatu zirela mantentzen beraien patronatu hori kosta la kosta. Eta badakigu baita ere beste faktore bat berdiaroan ematen dena batez ere apaizen estatusa eta beraien arteko loturak sendotzen diren momentutik aurrera, apaiz horiek ere saiatzen direla parrokiak biltzen beraien parroki nagusietara edo. Eta horrek ere bere erreakzioak ere sortzen ditu komunitateetan. Azkenean bertan jasotzen diren amarrenak eta parroki nagusia jasoko litulako. Orduan, harrema bat egoen daiteke, baina nik uste dut ez daukagula oraindik informazio gehiegi horren inguruan. Zaila izango da lortzea, azken finean, dokumentu gutxiegi dagoelako lehen parroki izan dako ermita horien inguruan. Orduan, ez dakigu ze puntura arte, parroki estatusaren galera hori egon daitekeen relazionatuta patronatuarekin edo ez dut. Modu baten ere izan daiteke parrokoek edo elizak berak eragindako prozesu bat agian. Parte batean, baina kasu horiek ikusten ditugu batez ere 14-15 garren mendeetan. Baina eliz kabildoak edo eliz apaizen talde horiek osatzen hasten diren momentua hori da. Eta benetako boterea lortzen dutena momentua ere hori da. Eta badakigu benetako komunitatea sendoa den leku horietan horren kontrako oposizioa oso handia dela. Orduan, noski, baliteke parrokien fusioak eta
horren atzean arrazoi gehiago egotea baita ere. Baina goi erdiara begiratzen dugun enean, bueno, ba, faktore hori pixka bat aulagoa dela irutzen zait. Eta horragian buratzen zaiguen hor dago lehen aipatu duzun adibidea, ze Alkanorena eta Zarautz. Mm-hmm. Ze niko batzen dut badagola hor, ez dakit 15. mendean. 16. mendean auzi bat, Elkanokoek Elkanokoak jetxi behar zuten Zarautzea meza hartzera. Ba. Orduan keixu azaltzen dira eskatuz be parrokia bat osatu behar zala, hori eragozteko nolabait, ezta? Bai, claro, hor ez dakigu noiz, Elkanok parrokia izateari utzi zionean, ba, Elkanoko biztanleek ez zuten interesik izan edo botererik edo hori egiteko. Edo agian beraien borondatez egin zuten zer izan zen. Baina 16. mendean, hori, zuk esan duzuna, ba, Zarauztarrek zuen, Zarauzko leinuak zuen, Zarauzko parrokian patronatoa, eta hor ere gainera, ba, parrokiko apaizek ere ba, ez zuten interesik izango hango hamarrenak eta galtzeko. Eta, baina kasu hori esan ditut, 16. mendean bere kontekstuan dago. Baina, bai, bai, gorpuztuta dago, eta baina Elizkabildoak lehenengo aipamenak Mutrikun dira 1956 dokumentu batean aipatzen da apaizak daudela, eta talde bezala osatuta egon daitezkela. Baina apaizen estatusa goi erdiaroan zehar garatu zen. Apaiz izatea zer den, apaiz izateak dituen ondorioak edo adibidez, botuen kontua eta bar. Badaude, Frantzian badago historialari bat, esaten duena adibidez, patronatuen sorrera datorrela Elizaren kudeaketa eramaten zuen apaiz baten figuratik, eta lege kanonikoa garatzen duan heinean ba esaten denean apaizek ezin dutela ezkondu eta ezin dutela sexu harremanik eduki, ba apaiz horiek egin zutena zen delegatu beren inguruko norbaitengan apaiz funtzio hori. Ja ezin zutelako beren seme alabengan ba, pasa edo, ez, transmititu. Eta baina hor ikusten da apaiz perfil hori osatzen doala garai hortan. Eta ematen diran erantzunak ematen direla, denbora aurrera doan enean, eta bar, ez? Eta nik hori 13. mendetik aurrera sendotuta dagoen figura dela, hori, bai, historia eklesiastikoan hori aztertuta dago. Zenba populaketa zaila hitz egiten? Zaila hitz egiten dugu, izaten du populaketa, baina gutxi gura zen bat izango ziren Gipuzkoan. Ez da, nik demografikok ez enuke jakingo. Ze, duda da adibidez, nik duda partikular bat, eta ez dakit inoz jakingo duda, baina komunitateak zuen, komunitatearen azen Eliza hori, barkatu, Eliza komunitatearen azen kasu horietan, bueno, ba, komunitatea nahiko ugaria izan daiteke, ezta? Baina leinuaren adenean, sorrera zin izan daiteke, kapilla pribatuak. Adibidez, jaun baten edo familia baten etxean, kapilla bat jarri, eta hortik garatzea. Familia hori zenbat izan daiteke, ezta? Zenbat izan daiteke kopuruan, zenbat pertsona izan daiteke. Eta komunitate baten kasuan, zenbat familia izan daiteke. Orduan, zeltasuna dago, nik uste dut, ba, ze puntura arte ziren txikiak edo handiak elkarte horiek. Baliteke parroki izaera hori galdu zuten horiek oso txikiak izatea eta hori oso familiarrak izatea. Baina, azkenean, haide nagusiek eta ba, patronatua zuten leinu horiek esaten zuten bereiek izan zirenla Eliza horiek sortu zituztenak. Orduan, ba, ez dakit nik kopurua ez dakit enuke jakingo esaten. Bai. Lehen da biziko galdera, baldago loturan bat ermitak eta kromletxak dauden lekuan Gipuzkoan?
hori galdera bada. Eta bigarren, adibidez, ba, 13. edo 14. mendean edo apaizak zeudenak parrokioetan, ez da hemen Gipuzkoan adibidez. Apaizak bertako hasian zatik, anoiek euskaldun hutsak izango zian, orduan nun formatze zian eta ezke zaila ite zaite olako mende baten jakitea nun, o bestela apaizak zetosten kanpotik edo badaude datuak jakiteko hau bi galdera dira, bat kromletxak eta ermitak ja loturan badagon, eta bestia apaisa bolara hortan nungoa zian edo hemengoak nun formatze zian, zekan euskaldun hutsak izango zian eta... Bai. Lehenengo galderari erantzuten, bueno, ez dut uste erlazio ondirik dagoenik. Bat ez, kormeletxak eta normalean mendinguruetan eta egoten direlako. Bestetik, erromatar garraian, bueno, ba, beste errito funerario batzuk edo hilo behiratzeko beste errito batzuk zituztelako, eta ordu nor mosketa bat badagola iruditzen zait. Enaiz ni hortan espertoa ez, aintzinaroan eta, baino adibidez, Iraurgiko San Martinen egin ziren induzketetan, erromatar garaiko hilobi bat agertu zen. Baina hor, aurreragoko, burdinaroko eta brontzearoko aztarnarik ez da agertu. Zarautzen ere, ez? Edo... Bai, baina Iraurgin topatu zena da, hilobi, oza, urna funerarioak edo errautxez betetako lapikoak. Hori adibidez topatu zen baita ere, Irungo Ama Xantalen ermitan ere hori topatu zen. Baina, Ama Xantalenen kasuan, ermita hori ez da sekula parroki izan. Ez du hilobirik inguruan. Eta hori datu kuriosoa da. Horrek esaten du, esan nahi du baita ere, leku hori, hilobi hori, ermatarraraiko hilerri hori, ondoren ere leku berezi izate jarraitu zuela, ez da? Eta templu bat zuela behintzat. Itzala, agian Irunen, garai hartako Andra Marian elizan inguruan biziko ziren, baina leku hori ere berezia izango zen. Eta bigarren galderari dagokinez, aztertu gabe dago. Eta aztertu gabe dago, beste arrazoien artean, dokumentu gutxi dagoelako gure lurraldeari buruz. Baina, 11. mendean dagoen dokumentu batean, agertzen da datu, interesgarri bat. Garai hartan, ez dago seminariorik, eta gotzaitegiak ere oso aula dira. Elizbarrutiak daude, oraindik sortzen edo, berrez hartzen, ze kontuena izan behar dugu Nafarroa erdira arte eta bar musulmanak etorri zirela eta elizbarruti horiek desantolatu intzirela. Antolaketa hori galdu intzela, ez da? Eta 11. mendetik aurrera hasten dira berriz suspertzen. Baina beraien funtzio horiek betetzen hasi ziren monastegiak. Eta esan dudan kasu hortan, 1450 inguruan dela uste dut, Gipuzkoako jauna zen, Andrea zen, Gaila, dokumentuen agertzen da, doina Gaila horren alabak, Blaskita horrek, esaten du, arazo bat du San Juan de la Peñako abadearekin, prioriarekin, hartu duelako San Juan de la Peñako monje bat, eta jarri duelako altzon, Olazabalgo elizan meza ematen, ez dago, anapaiz bezala. Eta egia esan, datu hori ez da azertu. Baina hor adirazten da, seguraski apaiz horiek ez zirela apaiz sekularrak. Hau da, gaur egungo apaizak bezala, gotzaiaren menpezu duena. Baizik eta posible dela, monastegietan dauden apaiz erregularrak edo monjeak izatea, apaiz, barkatu, elizoiek mantentzen zituztenak edo zerbitzu hori aurrera mantentzen zutenak. Orduan, gainera badakigu eta monastegietan kultura mantendu zala, ezta? Eta baliteke gari hartan apaiz izateko prestuenak monje horiek izatea. Hala ere gero, 12. eta 13. mendean batez ere, esan duten bezala, testuinguru inguru hori nahiko garria da. Elizaren historian, elizaren sendotzea ematen da, arauak idatziz jartzen dira, edo ordenatu egiten dira, eta gari hartan hasten dira baitara sortzen aurreko mendean sortzen hasi ziren unibertsitateak sortu ziren bezala katedraletan hasten dira sortzen katedraletako eskolak eta baliteke gari hartan 13. mendetik aurrera sortzea
apaitzekularrak gaur egun ezagutzen ditugun apaitzen antzekoak. Baino hori ba zaila izango da inoiz jakitea nola izan zen gure lurraldean. Beti, azkenean historialariek daukagu errekurso bat beti da historia konparatua egitea, ezta? Inguruan edo antzeko guneetan da, gertatu den ba, prozesu horien ba, konparaketa bat egitea, ba, ez? Ba, horiek eredu hartuz, ba, interpretatzen saiatzea hemen zer gertatu litekeen, ez? Eta... Apaiz izenik edo aipamenik egiten da edo dokumentetan bai, ama hiru amalogarren mendean ze sanet igual horrei jarraituta agian bak jakindak badakigu ez bai. Hemengoak zirela ez kanpotarrak edo ez nik uste a ber 11. mendeko kasu hori ez dakit berezia den ez hori ez dakigu baina nik uste 13. mendetik aurrera apaizak bertakoa direla nahiko argi dagoela zergatik batez ere 14. mendetik aurrera ikusten delako ba herriak batez ere herria handiak hasten direla galera hasten kanpoko apaizak bertan sartzea. Hasten dira ze askotan Erromatik eta baita Gotzaitegi Zaldibarrutiaren erdigunetik, ba adibidez kasu hontan Iruñetik edo Kalahorratik, ba ematen dioten horbaiti ba eliza batean apaiz izateko ba baimena edo titulua. Horrek suposatzen du diru bat ere. Eta askotan daude herriak horren kontra. Bizilagunak joten ba ekiditen diote kargu hartzea edo uzten dute ez dute ordaintzen beren amarrena edo eta bar eta hiribilduetako kontzejuak ere pleito asko izaten dute arazoi horregatik. Ba, ez dutelako nahi kanpoko inor etortzerik. Eta kanpokoa ez dute zen nahi kanpo Nafarrak edo Errixarrak edo Bizkaitarrak edo ez, ondoko herrikoa bada ere ez dute nahi. Nahi dute hijos pilongos deitzen dutena bertakoak dela pila autismal del la parroquia. Eta hori, bueno, azkenean beraien interesen defensa bat ere bazen. Azkenean beraien senitartekoak izatea nahi zuten, ez? Azkotan elitzako apaiz. Baino baita ere gertatzen da herri txikietan litekeena da apaiz nahikoa ez egotea eta horregatik libreagoa da hori. Adibidez, Tolosaldean badaude zenbait eliza orain ez dugu zein, baino Santa Maria, Tolosako Santa Mariako apaiz batzuei hau lizentzia ematen zaie ba ezakitan Anoeta edo Hirurako erretore izateko. Teorian apaiz batek ezin zuen auki benefizio bat edo titulu bat baino gehiago. Izan behar zuen, eliza bateko apaiza. Ze teorian eta praktikan. Leku diferentetan benefizioa edo titulu hori izan ezkero bi lekutan ezin ziren batera egon. Eta hori bekatua zen elizarentzat simonia bezala egiten zen, ba diruzaletasunagatik edo diruzalekeriagatik ba benefizio bat baino gehiago izan nahi zutela. Kasu badago adibidez Arrasaten. Arrasater bat Santiago de Compostelako kanonigoa da. Eta era berean Garagartza auzoko elizako apaiza. Eta noski ezin du mezarik eman Garagartzan. Orduan ba herri handienetan saiatzen ziren mantentzen bertakoak izatea, baina bertako herri bertakoak izatea. Eta herrietan malguagoa zen sistema eta ingurukoak etortzen ziren, baino inoiz ez kanpokoak. Eta Donostian badago 16. mendean pleito bat. Santa Catalina ermita Urumearen ertzean zegoena, Santa Catalina zubiaren alboan. Hori San Juanen Jerusalengo San Juanen ordenakoa zen. Bere jabetza bat zen. Eta bertan jartzen dute nafar bat. Apaiz bezala, meza ematen. Eta orduan Donostiako apaizek, esan dute hori ezin dela izan. Ze kanpokoa dela, eta gainera euskaraz hitz egiten duen bezala ez zaiola ulertzen. Esaten dute. Baina Santa Catalinako auzotarrek Donostiakoak ez diete kasurik egiten, normalean, ez dute beraien zerbitzurik ematen, ermita hartan, eta bereiek gustura daude apaiz horrekin eta horregatik esan dute ba euskaraz hitz egiten duela eta ulertzen zaiela eta ez zaiena ulertzen da
donostiarrei gaskoieraz eta erderaz egiten zutelako. Eta orduan, askotan badakigu kanpotarrik, esanet, erdaliztunik edo erdailzoilik etzegoela. Baino kanpotarrik ere zuten nahi, kanpotar euskaldunik ere zuten nahi. Hori oso argi zeukaten. Eta kanpotarrak hori, ondoko herrikoak ere kanpotarra ziren. Amalaugarren mendean, ba, Europan biztanle berakada bat izan zen, Gipuzkoan ere eman zen biztanle berakada bat, eta horrek eraginik eduki izan dezake konzentrazio prozesu horretan. Bigarrena, ordaindu behar zen amarrenak horrek asko suposatzen zuen hori ordaintzeak esfuerzo handia eskatzen zuen baserritarrei, kontatu pixkat amarrenan inguruan. Lehenengo galdera, bueno, orain arte esan izan da, amalugarren mendea hemen ere desastroso izan dela. Osa izan zela, galera, biztanle galera handia gontzela, ekonomikoki ere galera handia gontzirela, eta bar. Eta desegonkortasun garaiba bezala hartu izan da. Bueno, orain batzuk uste dugu ez zela inbesterako izan hemen behintzat. Eta baliteke, elgorria da, ez elgorria nola da, pestea horrek, izurritzeak, bere efektuak izatea, baina ez dago froga bat, bakar bat ere, ez dugu ez topatu ez hilobi berezirik edo aparteko hilobirik edo ez dakit, beti ez dakit, nik uste dut horrek beste aztarna batzuk utziko lituzkela, eta ez da topatu. Eta gaina garaio horretan ikusten dugun informazio guztia justu kontrakoa esaten du. Hiribilduk, batez ere kostakok, haidea merkataritzan Europa osoarekin. Bizantziora jatzen dira, bertako barkuak, Hansako portuetara, Ingalaterrara, Eskandinaviara, Frantzira, Italiara. Orduan, ez da egit, askotan hor gertatu dena da, kanpoko ereduak estrapolatu indirela, ez? Ondan. Baina gaur egun dokumentalki ez dakago inongo arazorik. Ez du inun esaten, garai honetan egon zan, ez da egit zenbat eriotza egon zian, eta izurri izugarria egon zan, da ez dakago. Bada hor, Bizkaia aldean, dakate García de Salazar deritzan banderizo bat edo, Gartzelan sartu zuten, eta Gartzelan zehola hasi zan bere memoriak edo idazten, eta bere leinuaren memoriak. Orduan, kontatzen ditu bandoen gerrak. Eta pasadizo batean, aipatzen du, garai batean egon zala, egon ziala gaixotasun batzuk, eta hildako asko, eta ez da gizar. Dena dela, naiz eta eriotzak egon, horrek ez du esan nahi krisialdi ekonomikorik egon zanik. Agian murrizten da demografia, baina horrek ez du askotan. Hori dira garai bateko teoria, gaur egun ez dira gehiegi mantentzen. Badaude beste arazo batzuk. Aipatzen duzun hortan, eta beste herrialdetan ere hori gertatu da. Garai batean interpretatzen zen, herri mortuarena, populaketa soldu intzala eta desagertu intzala. Gaur egun ikusten da, etzala hori gertatu. Gertatu zala, birrantolaketa bat. Ordu, birrantolaketa hori ez da krisialdi bat egon delako, edo eriotza hondiak egon direlako, baizik eta, ekonomia aldetik edo politika aldetik, birrantolaketa bat egon dela, besteik ez. Ordu, desartzen dira kokagune batzuk, eta populaketa konzentratzen da beste batzuetan. Hori argi ikusten da adibidez Araban. Araban, 14. mendean baino lehen, bazeuden herrixka batzuk, gaur egungo Handia, Iturrietako mendi hoietan, baina karo, frogatuta dagona da, otzaldi bat egon zala. Orduan, 600-700 metrotik gora, han bizitzea oso zaila izango zan. Orduan, zingo zuten, bera jetxi, Salvatierra aguraren ingurura, tantxe kokatuko zian. Karo, ordura arte esan da, hori agian, ez, berdiarako krisialdia ote zan edo, gaur egun ematen du ez dugula zer ikusirik. Eta, bigarren galderari. Bigarren galdera,
suposatzen dut batzuentzako baietz. Batzuentzako imaginatzen dut izango zala. Kontua da hemen datu estatistikoak egiteko dokumentu oso gutxi ditugula, baita berriaroan ere. Orduan, beste herrialde batzutan egin diran ikerketak egiteko oso zaila izango litzake hemen. Osea, ezin da egin benetan ikerketa hori. Baina imaginatzen dugu batzuentzat bai izango zela karga handia. Beste batzuentzat ez dut uste besteko izango zenik, baina argi ikusten dena da beraien interesa herrietako jendearen interesa ez dela inbeste ez ordaintzea, baizik eta ordaintzen duena ondo aplikatzea. Eta apaizek beraien eginkizunak betetzen ez dituztenean ez dute ordaintzen. Eta orduan liskarrak hasten dira eta pleitoa jotzen dute. Beti epaitegietara jotzen dute eta esaten dute beti joaten dira apaizek esaten ez dutela ordaintzen. Eta beste esan dute baina zu etzea apaiz eztea meza etortzea ematea etortzen eta gainera emakume batekin bizi zera eta bar eta bar eta bar. Eta kuriosoa edo interesgarria da erabiltzen dutela 10 eta 10 eta hasikinen ordainketa presio mekanismo bezala eta balio izaten die batzutan. Beste kasu batzutan ez da bakarrik apaizen zerbitua baizik eta eliza mantentzea eta bar eta askotan eliza mantentzeko lan bereziak egin behar direnean edo diru berezia behar denean ematen du herriak berak. Eta bereien lana ere ematen du. Askotan ez dute dirurik ematen baizik eta lan egunak edo eta bar. Bai. Hor beharko luke. Bai. Hor gauza hor kontraesanak badau egon dira diskursoan pixka bat. Berak patronoa saiatuko da aldan dagien kobratzen eta alta gutxien xautzen, ezta? Aldan eta gutxien gastatzen. Kasu batzutan komunitatea saiatuko da azkenean konfliktua normalean komunitatearen eta patronoaren artean gertatzen da azkenean ze patronoak diru nahikoa ematen ez badu herriak ikusiko du berak ordaintzen duena eta gaina berak merezi duena edo berak ordainetan jaso behar duena ez duela jasotzen eta 15. mendea 16. mendea beteta daude holako pleito ez. Bari, azkenean kristau elkarte horrek edo elkarte horiek presio egiten saiatzen dira patronoak ordaintzeko. Eta patronoa beti saiatuko da aldan eta gehien bere poltsikorako erabiltzen. Teorian, berak daukan patronatu hori justifikatzen da mantenu horrekin, ez? Elizaren, tenpluaren eta zerbitzuaren mantenuarekin. Baina gutxitan betetzen da guztiz. Eta gainera, teorian beretzat hartu lezaken bakarra jama osgarren mendean eta bar da 10 apaiza mantentzeko. Eta gutxitan usten zaio hasikina edo primizia hartzen. Ze primizia erabiltzen da parrokia mantentzeko eta komunitateak eta apaizek agian ez dakigu noiz eta agian 13. mendetik aurrera gertatzen da zeo zer da hasikina finkatzen den momentutik aurrera hasikin hori beti bideratuko da tenplua mantentzera. Eta orduan gertatzen da bi inpuestuen, bi errenteen arteko banaketa. 10 jasoko du patronoak eta bestea kudeakatuko dute parroki erakundeko apaizek eta komunitateko kideek. Eta azkenean patronoa, adibidez, Antzuelako San Juan, Uzarrako San Juan elizan lortu zuen Gebarako jaunak, Oñatiko jaunak bertako hasikin hartzea, baina Osirondo, Bergarako Osirondoko elizan saiatu zanean esan zioten ezetz. Eta kasu, nik uste dut, nik ikusitudan kasu gehienetan nahiz da patronatu alaiko izan 10 hartuko du, baina hasikina ez diote hartzen urtiko. Askotan azten dugu parroki bat edo eliza bat edo
eraikinaz aparte edo eliz taldea izateaz aparte dela komunitate erlijioso bat. Ta komunitatea esaten duena esan nahi dut gizataldea. Orduan gizatalde itxi hori askotan egiten du lana bere komunitatearentzat. Orduan nahi du ordaintzen duen dirua beretzat izateare, bere onurarako, bere etekinarako. Orduan askotan auzietan hori esaten da, ez? Vale. Guai gehamen auzolanean dirua ematen eta zu ez dakigu ze egiten dezun diruarekin, zegeo ba hori teilatua konpondu behar da eta zuk ez dakazu dirurik. Orduan badago kontzientzia hori, ez? Ematen den dirua dela komunitatearentzat. Ez apaizarentzat edo apaiza azken baten da ordezkari erlijiosoa, Eta beste aldetik, bueno, da ja gari beranduago bategarako, baina Europa mailan da India ikerketa batzuk eta badakigu nekazari arrun batek gutxi gorabehera 16. mendean ordaintzen zuenaren edo irabazten zuenaren 80%-a zigula zergak ordaintzera. Eta zerga horietan daude ba erregearenak, jaunarenak eta elizarenak. 80%-a hortatik 80%-a zan 10%-a ordaintzeko. Osea, 10%-a zan zergarik zamatxuena, dudik gabe. Zamatxuena. Hori pixkat irudipen bate izateko edo. Bueno, ez dakit galdera gehiago dauden edo. Bai, bai, lasai. Bos minutu ditugu? Bi. Txon, bazkau, Lasai, Bai, amaikatik amairura kruzada zeuden, ez da? Eta Europatik jajun zan kruzada horietan. Badaukagu datuak hemen igual Gipuzkoatik jaso zuten baitare batzuk kruzadara juteko, ezke beinez ez dut aurkitu olako datorik. Posible da jakitea edo... Datorik ez dago, baina badakigu Nafarrak juntzera. Bai, Nafarrak bai. Nafarrak badakigu baina. Bai, Nafarroko Sancho jakituna Inglaterrako Ricardo Corazón de León ekin, bueno, familiarteko tasunera harremana zeukan. Bere, uste, bere arreba zegoela. Berengela, bai. Berengela zan Ricardoekin eskonduta. Bai, eta orduan, ba juntziran ez dakit, egun bastan darre, ez dakit zer datu badagor, juntzirala Ricardoekin Jerusalena, baino bertako daturik. Bai. Hombre, a ber, beriztu behar da, gurutzadak orientalak, oda, Jerusalena juten zienak, eta Iberiar Peninsulakoak, rekonkista ditu dena. Hori ere gurutzada bada, eta gurutzada bezala gestionatu da. Dirua jasotzen aita santuak ematen zion aukera erregeari, amarrena bera jasotzeko gurutzada egiteko. Orduan, hor badakigu, baietz, rekonkistan Gipuzkoarrak egon zirela ba, ez dakit punta-puntan, baina Sevilla askatzeko Donostiako ordintxo de nazan? Bai. Gomez darrak bai. Egon zirela, eta bueno, parte hartu zutela, baina ez dakiguna da, hori beste aldera juno betetzea. 11. mendean agian soldadu modun, morroi modun, agian bai, ez dago dokumentaziorik, baina bueno, pentsa dezakegu baztangoak junbazian ere, ba, hemengoak edo inguru ontakoak agian bai. Gertatzen dena da, garai hartan hemen etzeola jauntxorik. Prozesu hori pixka beranduko gogoa da. Dakiguna da, daudela tenente batzuk, hemengo gazteluetan, baina tenente horiek dira gehienak naparrak, hemen agintzen dutenak. Orduan, hemen noski jendea bat zehon, baina izango zian, bueno, ba hori, soldadu modun arituko zienak, ez jauntxo modun. Hori ja, prozesu hori geogaratzen da. Karo, ez horregatik, esan nahi, egongo balitz, ba, hemengo jauntxoren bat ara juntzana, karo, jauntxo izan da, seguro bere familia obera arduetatuko zala hori plazaratzen, eta leku guztietatik barre jatzen. Baina, karo, guanikan etzeon olako leinuik edo, etzeon, dena zeuden nolabait naparren menpe edo, orduan ez dakigu. Dakiguna da, naparrek bai, zen naparrek badute antolaketa hori, eta beraiek ekoizten dute dokumentazioa. Baina, karo, dokumentazioa hortan, euretaz hitz egiten dute, ez bestetaz. Orduan ez dakigu.
Bueno, ba, besteik gabe eskerrik asko etortzagatik, eta gonbidatzen zaituztegu urrengo itzaldira. Urrengo itzaldia izango da martxoaren 21an, eta bertan izango dugu Victor Herrero Lizeaga, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, eta itzengo digu gaia izango da Gipuzkoaren eta Gipuzkoarren parte hartzea Nafarroko gerran edo konkistan, 1512, 1524. Itzengo digu pixka bat, ba, justu hiribildu horietako biztanleek nola osatu zituzten gudarosteak Gaztelako erregeraren alde, ba, Nafarroa konkistatzeko. Eta, bueno, ikuspegi asko edo anitza emango digu horren gainean. Mila esker.